Errekaortu Euskal Dantza taldea 1976an jaio zen. Eta 2021an 55 urte bete ditu. Ekainaren 12an egingo den erromerian taldearekin batera ospatzeko, ikas dezagun dantzan. Iturria. Eskoziako hainbat dantza tradizionaletan oinarritutakoa da. Bikotekidea aldatzen espada ere, talde handian egiten da, elkarrekin. Umeekin zein nagusiekin egiteko jolas dantza da. Eskuak, oinak, begiak, bizkarra, gorputz osoa mugitu behar da. Bikoteka egiten da eta oso jostagarria da. Guk iturria izenez ezagutzen dugu. Iturria. Bikoteak bi lerrotan kokatuko dira, bikotekidea begiratuz. Eskutik helduta, bueltaka. Eskuineko eskua emango diogu elkarri eta buelta osoa emango dugu. Ondoren, ezkerrekoa emango diogu elkarri eta buelta osoa emango dugu. Bizkarra eman eta begietara begiratu. Elkarri bizkarra emanda, buelta osoa emango dugu eskuinetik. Elkarri begietara begiratuta, buelta osoa emango dugu eskuinetik. Erditik zeharkatu eta txaloka. Lehenengo bikotea, saltoka, bi lerroen erditik atzeraino joango da, eta berriz aurrera besteek txalokatzen dutelarik. Kanpotik eta zubia. Lehenengo kideek atzera egingo dute lerroaren kanpoko aldetik, eta bere lerrokoek jarraituko dituzte. Lehenengoek elkarri bi eskuak emango dizkiote zubi bat eginez, beste guztiak azpitik pasako direlarik. Orain, lehenengoak azkenak izango dira. Iturria. Eskutik heldu eta buelta. Beste eskua. Eta orain, bizkarrez. Begietara begiratuta. Lehenengoak atzera. Aurrera. Eta kanpotik atzera. Zubia. Eta lehenengoak azkenak izango dira, hasieratik. Eta horrela jarraituko dugu, musika amaitu arte. Eskerrik asko eta hurrengo bideora arte.